Juan Sebastián Elkano. 1476an Getarian jaioa. Munduari bira eman zion lehendabiziko itsasgizona. Berak frogatu zuen mundua biribila zela. 3 urte luze iraun zituen bidaia gogor eta sinestezin baten ostean. 2022 urtean, 500 urte bete ziren Elkano eta bere tripulazioak Balentria hori burutu zutenetik. Eta perspektibarekin begiratuta, duela 5 mende egindako lorpenura, gizakia ilargira iristea bezain garrantzitsua izan zen. Aski ezaguna da munduan ilargia zapaldu zuen lehen gizakia, Neil Armstrong izan zela, eta baita Estatu Batuarra izan zela ere. Baina jendeak baldaki munduari bira eman zion lehen gizona euskalduna zela. Getarian behintzat, ondo baino hobeto dakite hori. 100 urte daramatzate eta Elkanoren lehorreratzea antzesten. Azken urteotan, Elkano Fundazioa bezalako eragileek lan handia egin dute Juan Sebastián Elkanoren figura eta bere Balentriaren atzean zegoen euskalontzigintza Euskal Herri osoan ezagutarazteko. Pentsaliteke Getariarren kasuan Elkanoren inguruan jakin beharreko guztia jakina izango zela. Baina horrela alda. Zein izan da Getariarren ezagutza maila? Zer transmititu da belaunaldiz belaunaldi eskolan edo etxean? Aldatu aldira azken urteetan Getariarrek Elkanoren inguruan zituzten ezagutza eta ikuspuntua. Goatzezea txikitan Elkanori buruz zertzenekin? Txikita bakar-bakarrinakian gure seko naizpa erregina juntzala aurreneko aldiz intzainen Elkano. Hori bai, eta relojuek erregalatu zizkoela, danai hori bai, erreginei. Baina dei palante... Gutxi importa, ez? Nortzen Elkano. Zuri aitonak eta gurasok eta Elkano nortzen da esplikatu zizuten? Ez, baina irutzen aitatzen. Aitonak egiten zura eta aitonak eta osaba batek bai eta irakurrien poderizioz ekasi du Elkano zer zan, zein zan da gitxio gehiago interesara jarri bai eta... Ez dakit lehen horren bestoneko garrantzitz ematen zan gure Elkano honei, Ez zut iruditzen. Eskolan da? Eskolan da bat ez. Historia hau nik uste dut ezala kontatu ere egiten, ez zertako. Txikitan Elkanori buruz zertzenekin zuk? Gauza gutxi, ela urtetik behin iten gendun gure antzeslan edo dalako lehorreratze hori, baina bueno, historia asko ikanez, 0x0. Nik uste usten entzaiz gogorotzen guri Elkanori buruz eskolan ez harrerako zidiun ikan, segurozko ez. Naizta herrikoa izan? Bai, baina ez takaniko guan. Elkano plazako, herriko plaza guztietan gizonezko zuri militar bat ikustez aparte, baina kasik ez dugu ikasi zein zan. Txikita mentzat
erakuste ziren Elkano zala herriko pertsonai bat, non lehenengo aldiz munduai bira eman ziona. Orduan eretzat Elkano zan, esatean pertsonaje handi bat, eta horrei omenaldi bat inber genion. Elkano izena beti onda hor, monumentua, irudi hori, ezta? Iruditeri hori dakauna plazan daun gizon horrena, eta mundu birana esango nuke, gertakaria beana, ezta? Betear bat izan zala, mundoi buelta eman zion lehenbizikoa. Bueno, gu beti ikastolan ere, aurrengo buelta eman zuna munduai Elkano zala. Orduan, hori ginakio... Beste alde ilun guztia ez zigutena erakutsi, ez familia artekotik, ez ikastetxetik, ez inundik. Histori bat bakarra eta formal izan zen. Ondo tratatu du historiak Juan Sebastián Elkano? Ez du tratatu. Beraz, gaizki tratatu du. Claro. Ez diogu agian behar bezalako kasurik egin, Elkanori bereziki, agian geure konplexu batzuengatik ere. Esan dute euskaldun bezala, geure historia ez dugu geuk inoiz idatzi, eta gehiago izan dugu beste batzuen eskutan lan hori. Alegia, geure historia hori kontatzearena. Batek behin esan zian munduan zehar bidaiatu izan dunean eta nongoa zaba Elkanon herrikoa esaten dula, eta ni inoiz litzaidak eolako ikukorrituko, ez? Bueno, lehen biziko gizonaek mundu bida eman zuena. Hori, oan bitartian, ez tek esplotatu behar da bezala, magaian ezek eta jugo gehiago atzea zeue gauz horrei. Baina, buelta mantzunak eta jarrade. Eta itzalde, behan du ba ere, oan aizen jo pixkat, zehatzen, fama amaten, behar daen fama eman berdana. Nik ikusi dut, diskusio izugarri bat, Frantziar katedratiko bat eta Xabier Alberdi. Xabier Alberdik esaten zion Magalia ezek ez zula bueltarik eman eta besteak baietz. Nik oraindik ez dakit nola Magalia ez duen santutasunera eraman, ze ik ezautzen aldek beste inor, hilda gero berbiztu edo eta berbiztu gabe txekit buelta oso eman dio nik ezea munduari. Nik ez, inglese izan balitz, edo frantzese izan balitz, beste kontu batetako kontuarekin ariko ginela hori. Elkano beste batzuen izenean bihurtu digutenean arrotza, esan dut ez gure estereotipotan, klitxetan edo esperoen araberakoa, adibidez botatzearen, espainolagoa eskalduna baino. Orduan hor, baten batzuk tente, baina hori ez da gutarikoa, edo ez da guk nahi bezalakoa. Historia ez denean gure eskutik kontatu izan, besteen historia bihurtu da Elkano eta ez dugu hori hainbeste maite. Elkanokin gertatzen ez dana berbada gertatzen zaigu, deno miresten dugu baleazaleen bizia. Baina saiestu egiten dugu baleazaleaien erronkak nolabait beraien desagertzera ekarri gintuela. Aktibidade horrek, egin gizu horrek ekarri zituen beste ondorio batzuek. Alata guztiz ere nola Estepanik goraipatuko haien itxasoko zera. Elkano era como en su época un Messi o un Cristiano Ronaldo de la época. Uno que sabía manejar un barco, llevar todo lo que era en el mundo y volver a casa. Es un logro, yo creo que era un genio, el tío, era un genio. Balentria hori guztia eta urte horretan eta GPS gabe eta jakinduria naturalaz itia hori zintzaio kendu. Bada, agian Elkanoren bosgarren mendeurren hau, aitzakia baino aukera, ezin hobea, atea, zabala. Horri beste begirada batekin kasu iteko eta gure ganatzeko, barneratzeko. Eta 2017an, Mundu Bira 500 Elkano Fundazioa sortu zen. Bere helburuak zaintzeko, erakunde desberdinez osatutako erabaki organoa zuen fundazioak. Hain zuzen, Eusko Jaurlaritzak, Gipuzkoako Foru Aldundiak, Urola Kostako Udal Elkarteak eta Getariako Udalak babestu zuten fundazioa. Jon Irurzun buru zuela, ezagutza berria zabaltzea eta hausnarketarako eta eztabaidarako guneak sortzea izan zituen helburu fundazioak. Horretarako,
220 proiektu baino gehiago jarri zituen martxan Getarian, Euskal Herrian, eta baita gure mugetatik kanpo ere. Funtsezko pieza izan da Elkano Fundazioa ezagutzaren bitartez, Elkanoren figura eta euskal ontzigintzaren garrantzia herritarrei gerturatzeko. Elkano Fundazioa sortzearekin batera helburu nagusi batzuk markatu zituzten erakundeek eta bada, esango nuke, komemorazio klasiko baten itxurakoak. Alegia, egit handi bat, lehen mundu bira, itsasgizon handi bat, Elkano bera, eta nunbait horiek komemoratu berdin ospatu. Marka bat jaia sortzeko moduko egitasmoa zirudien, ezta? Ospakizunean geratuz gero gauza asko galtzen da. Gailurre baten moduan geratzen baldin bada hor, izozmendi baten gainean, hor behean dagoen guztia galdu ingo dugu, ez dugu jakingo, zertzan hori. Eta horrek eusten dio, horrek ematen dio oinarria gainean ikusten denari. Orduan, zuzendaritzaren aldetik izan zen, nire ustez asmakizun ona, pentsatzea ez behera begiratuko diogu eta behekoan zea aurkituko dugu, bereziki eta hola borobil esan da, Euskal Herri itsastar baten tradizioa, historia, garai bateko memoria eta itsas ondare bat gaur egun zentzua baduena. Obeintzat saia gaitezen zentzua ikusten eta bilatzen duela 500 urteko historia horreri. Pentsatu garai haitako Ferrariak hemen egiten zirela. Ez dakit itxasuan zein dian Ferrarian ordezkoak ez dakit zein dira, baina nola batea ez esateko. Da hori gainera, itxaso handiek zeharkatzeko ez, baino alde batetik bestera pasatzeko prestatuak ez zeuden ontziak zirenikan. Osea, balentria gauza askorengatik da. Garai hartan munduai bira eman izana berez, ez dakit, gauza handia izan zen, ez? Eta askotan ez dio ematen igual, lakan, zehintzun, ez, garrantzi hori, eta aipatzen duguna da, ez dela kasualiadia izan, ez ziola Elkano munduai bira kasualiadia eman, ez da, bai Getarian eta bai Euskal Herrian, jakituria handia zeola navigazioen inguruan, eta eskatori transmititzen ere saiatzera. Untzigintza, hemengo untzigintzak zein dartzekan garai hartan, kartografian, kriston altxorrat ez dakigu ezer horretaz. Bakarrik Elkanok munduei buelta eman ziola justu, eta... Ez da kasualia izango, untzigintza hori guztia hemen izana eta mantendu izana 4 urtean itxaso zakar guzti horietan barrena eta Sevillan lur hartu berriro. Bada balentria bat eta bada euskal ontzigintza hori aurrera emateun proiektu hori guzti hori ezagutzen jartzeko. Itxasuntzia ere, ze neurri zitun da, ze dimentzio, eta hitzaldi batean kokatu gintuzten egoera horretan, eta esatezu, etxea junitzen da gizona esan nion hori, ze gaur egun Martea jutia bezala, eta esan, okerro, ze pentsatzen zuen lekuan mundua bukatzen zela aurrea intzuen. Baina guain esan dezaket, bai miresten dutela gizonura. Espero dut behintzat, Elkano Fundazioak egin duen ekarpenaren aldetik, batzuek behintzat gehiago jakin izana, gertuagotik begiratzen lortu izana, esan bezala zabalago, panoramikoago den ikuspegi batekin aztertu izana garai horiek. Gehiago dakizu ezuek baita ere Getarian? Bai. Elkanon inguru? Bai. Gu orduanetik tripulantiak, Xavier Alberdik esplikazio eman ziu, geho ipuinak ate eskie, hau... Eta horrek aldatezu zuri ikuspuntua bizkat? Bai. Bai, Bai. Txikitan uste ginen, espata eta gurutzia zala, konkista gara jeituan, ez zuen hemen bakarrikan. 10 urre, 15 egun leheno eroriguan. Gota informazio gehiago euki, gota iritzi desberdinago, ez kontra edo alde. Iritzi desberdin gehiago, hori da beti aberatza. Baina ni uste egon diala betiko diskursotik irten dian hitzaldi batzuk, nahiz fundazioak antolauta izan. Segun zenek antolauta izun, bai markatzen izu pixkat, nondik anjun berdezun. Uste pixkat atea diala betiko diskursotik kanpoa. Fundazioa ere bai? Fundazioan barruko hitzalditan ere bai. Ospakizunean geratuz gero gauza asko galtzen da. Eta geure arrotasunez, esango nuke, begiratzen baldin badio zerbaiti, agian dana on, dana argi,
Eta badira argien artean ilun puntuak, badira ahazteko aukeran egon zaitezken elementuak, ezta? Baina Elkanorekin nahi bagea, Getarirekin ari baldin bagera, edo berdin zait beste zerrekin nahi geran. Herrilei nahi baldin badegu, benetan herrilei nahi baldin badegu ezagutu inberdeu. Eta ezagutzeko inguratu inberdeu, inguratzez baldin badeu ez da ezagutuko. Inguratuta ere arazoak izango ditugu, baina arriskuetik horretu behar dauzkagu eta hori egin behar daukagu. Ezagutzari ezin diogu beldurrik izan. Ezagutzan ikertuaz, ezagutzan sakonduaz gizarte batek aurrera egingo du. Jakin behar da ezagutza horren gestioa nola egiten den, no? Eta ezagutza horretan ahalik eta pertsona gehienak parte hartzia. Hor dagoelako benetan aberastasuna. Jendeak aztertu bezala, ikertu bezala, guzti hori jendearekin konpartitu bezala, eta jendeari aukera eman, ikertu, aztertu eta atera dituen ondorio desberdinen artetikan, interesatzen zaigona ulertzen duenaren jabe egitea. Elkano bera zan primus circundedistime, primus, osea, zu lehena. Baina zu lehena badirudi zu bakarra, bai, zu kapitain, baina eskifaia batekin lortu zenuen, ezta? Agian hori primus individual singular horretatik pase izana kolektibotasunera nunbait. Euskal Herri osoa, bere osotasunean ikusi izana, agian Euskal Herri itxastar bat bezala, hori ere pentsatu nahi dut, apalki izan daitekeela gure ekarpen nagusia. Nik usten dut, erakutsi bertzakola, geoko ere, itxaso zer ezan den, eta itxasoak zenbat eman diun. Itxasoak asko eman diu, Getaiko herriai, dudik gabe. Eta hori nik usten dut, gaztiek jakin inbiertu. Egon dian hitzalditan eta parte hartu dut eta benetan izan da, ezke flipatu indet eta esan dut, hau eskolan erakutsi behar da. Getariar gazteenei gure itsas ondarea eta Elkanoren ekintza gogoan garriak helarazten aritu dira azken urteetan, bai Elkano Fundazioa eta baita Getariako Iturza eta Herri Eskola ere. Oso garrantzitsua da guretzat eskolak transmisioan kontu hortan dakan ardura edo ez. Eskola bezala kezkatuta geunden, ja urte batzu badia kezkatuta geundela pixkat herriko ezagutza horien transmisioan utxune horrekin, ez? Oain arte igual, etxetan ahozko transmisio horrek garrantzia handiagoa zekan, baina konturatu geha hori pixkanaka gutxituz duela. Arrazoi ezberdinagatik izan daiteke, pixka gizarteare aldatzen nahi da, lehen igual mai inguruan gehiago elkartze ginen, eta herriko hitzak, historia edo ohitura pixka gehiago transmititzen zian, baina konturatuta geunden, eskola mailan ja ezagutza horien gabezi bat bazeola. Eta eskolako guraso bati bururatu zitzaion herri kurrikuluma pixkat martxan jartzea, eta udalake hasieratik sinistuzun proiektu hortan. Gure asmoa da pixkat, eskolako proiektu ezberdinakin lotura egitea eta herriko ezagutza horiek txertatzea eskolako proiektutan. Nor da Juan Sebastián Elkano? Mariner bat espezien bila jute zana eta mundua iguelte eman ziona nahi gabe. Nahi gabe intzun, Bai. Adibidea jartzeko gatza, hiltzia eta horiek dira espeziak. Eta zeatik zianan importantean gara hartan? Zeba, lehenetu den frigorifikoak adibidez, eta aragia eta hola kontserbatzeko espeziak jarri bertian, zeba, bestela usteldu itezian. Eta nungoa zan Elkano? Getaikoa. Bai? Hemen goa? Bai. 3 urteko bidaia zantzan, ezta? Bai. Eta ze izango zan? Gogorra? Bai, azkenengo urteetan janari gabe galdu zianta. Bai, Are pixka sufritzen eta... Sufritzen zeba? Batzutan moitu eta igual bukaeran eta ja janari gabe eta igual ja gogoakin etortzeko. Eta zenbat bueltatu zian? 18. 18 eta zenbat juntzian? 300 Beraz, oso gutxi bueltatu zian. Eta hemen itea hori dana zelebratu bezala hemen goezalako. Eta orduan, kiston montajiak eta hola itea. Barko bat etortzea eta hortikan simulatu bezala iten du etorri zianean, aiatu zianean Sevilla barkoakin buelte eman da geho. Hola, jendea aztea lurra imuxu ematen eta hola. Zeintzu dira etortzen dien horiek ba? Jendea disfrazauta. Bale, orduan zer da antzerki bat? Bai. Bale, eta jende hori zein da? Zeintzu dira aktore horiek? Getaikoak izango dira duzta gitu. Eta gero jartze elegante eta beste pertsona batzuk azaltzeia. Eta zeintzu dira pertsona horiek?
Beste lekutatek ekarritakoak. Zer dira, indigenak? Bai. Batetik 10 zenbateko importantia da Elkano? 10. 10. Zeba, a ber. Munduai aurren emantzolako bira. Eta zeratik da hori hain importantia? Beak deskobritu zulako borigoia zala mundua. Elkano ni buruz astea hitz egiten, eta nik esatez. Bai, baina esuna baino getaiko esala. Zu barro. Claro, eske, aizu. Ez da zarauzkoa, Ez. Zuk hori dena nola dakizu? Nun ikasi duzu? Turismo buleguan batzutan eskolakin jute gea, eta ni historiana kontatzen dugu. Eta eskolan? Bai. Baita. Bere biografien ginen, baita ere joan ginen itia bisita gidatua. Bai, herritik? Eta ze ikusi zinuten? Elkanon monumentuak. Zenbat monumentu dira? 3. 3? Zeintzu dira, ber? Elkano berdia, plazako Elkano eta Elkano monumentua. Elkano berdia deitzen da? Bai. Zeratik deitzen da Elkano berdia? Berdia dalako. Plazakoa da, udaletxekoa? Txuria. Txuria. Eta 3. Marroia. Marroia, baina Elkano alda? Ez. Zein da? Hola, barkoa hola baldin bada, hola eteana. Eta ze gehiago dago monumentu hortan? Idatzita zeinaiatu zian Zebillara mundu buelten bat nahi. Eta baltzegon getariarrik horien artean? Elkano. Elkano hemengoa zan, getariarra zan. Zu bezala? Bai. Elkano fundazioa eta udala hasi zian pixkat lanian, mundu bira 5. mende urren honen kontuakin, eta behaien proposamen jaso genuen, Loraldia izeneko jaialdian parte hartzeko, horren berri izan genuen, eta 2019-2020 ikasturtean, hemen 3. zikloko ikasleak hasi zian pastoral bat prestatzen. Gero horrez gain, udalan eta Elkano Fundazioan aldetikan baita banderolakiteko proposamena jaso genuen. Orduan pixkat girotze aldea eta Xabier Alberdi etorri zen honea, Euskal Itsas Museoko zuzendaria eta historialaria, eta pixkat garaian kokatu zituen gure ikasleak eta lanketa polita intzan. Eta gero, 2. eta 6. mailako ikasle horiek jasotako horrekin marrazkiak edo zituzten banderola bihurtuko zian gero, eta hortako Xabier Izazpi diseinatzaile grafikoan laguntza eduki zuen. Bakoitzak entzun kontinente bat eta nahi tokatu zitzaiten Europa. Eta ze marraztu zenun? Barku bat. Barku bat? Zeratik barku bat? Zeba Europan barkuak etezian. Eta hemen Euskal Herrian bai, ezta? Bai. Eta gero, banderola horiek kendu zituztenean, Emaus Fundaziokoak garbitu dituzte eta estutxe polit-polit batzukin dituen. Eta urten ekainia manatu dizkio ikaslea eta oso guztua jaso dituzte. Eta beste hitzeki bat izan da pixkat gaiai heltzeko baita. Eskolako festan urten eman zizkiguen horiekin indako estutxiak. Zuen banderolekin estutxiak? Bai. Eta zuk zein dizu zuriakin? Markuak orde. Hortako dira estutxiak, ezta? Eta gero guk eskola bezala familiai eskatu genien urte guzti hauetan izandako lehorreratzean inguruko argazkiak baldin mazezke, guri bialtzeko, jasoketa hori indeu, eta gero eskolako sarreran nolako erakusketa xume bat, baina montatu deu, album digital bat ere egin genuen, eta eskolako webgunean jarri genitun, eta betire horrek emate izu aukera gelan gaia lantzeko eta jarduteko, eta etxean nola bizi dezue, eta zeitezue, eta pixkat horren inguruan. Orduan, irailaren 6an aurten nahiko zu gerai non? Bai, nahiko nuke. Eta ikusi? Bai. Eta parte hartu? Ondo egon gozan, baina nahi igualko zein igual. Zoa ikustiaro bai polita da, gola, kanpotikan. Bai, ez da. Baina, parte hartzekotan zer egiten adibidez? Karrozan, igual. Karrozan? Baina karrozan Elkano bezala edo kontinente bezala? Kontinente igual. Mila 1922an egintzen lehenengoz Getarian, Elkanoren lehorreratzea. Balentriaren 4. mendeurrena betetzen zenean. Alfonso XIII eta Victoria Eugenia erregin espainiarrak izan ziren Getarian, eta Manuel Gorostiaga izan zen Elkanoren papera bete zuena. Manuel Pierresan nik ezagutzen nuen aurrenengoa. Urazara herriko aguazilea, ahintamentuk esan, ez dakit aguazilea, Ni gaitonak eskuzinia jaio zatekan. Nire aita jaunare baduan, ni aurrenengo bilobaren nini hau. Manuel Pierrez deitzen zuenari, eta
hau Manuel Pierrezen biloba da, eta ilusio guztiekin beti. Eta zu harro gaina, ez? Joder. Bueno, hauxe da, guandala 100 urte intzan lehen lehorreratzeko programa. Etorri zen erregea, etorri ziren 100 bat ontzi, usten dut gonbidatuak izan zirela munduko leku desberdinetatik, submarino bat ere etorri zen Getaira, armadak bere pisua izan zuen, noski eleizak, autoridadeak. Orain dela 100 urtekoa izan zen, garai hartako gizartearen zati batek, gizartea nola ikusten zuenaren erreflejo. Hori izan zen lehorreratze hura. Beti kontatzea, eta Aitona zanak aurrean desembarko intzuenean Alfonso III etorri guan, da desembarkoa moilean intzuenean, zeitu Alfonso III hori korporaziotik aldein da, nire Aitonena junduen esku ematea. Eta nire Aitona gukatu inzitxon. Bai? No, ahora no. Eskua jaitsi ziren da, atzeka korporazio tartea junduan da. Udaletxea juntzienean, orduan junduan beha eta ahora es cuando hay que dar la mano. Manuel, jende gutxik esan dio errege bati ezetze, eskua ez diola mango, Baina Aitonak ukatu zitxon, oantxe 100 urte, aurreneko desembarkoan Alfonso III etorri zanean. Ofiziarki Elkano Manuel Gorostian era Aitona, Miel Izazti eta Geoni. Geoni hartzetik etorri zanean, oain dauna Miel Izazti zemiai. Ez gaitu familiarrak eta ez gaitu gezerre, baina horrengo edo Gorostiaga, bigarrengo Izazti eta nina Gorostiaga Izazti. Eta indizkian, ez gau eta 4 urteo desembarkua tripulante, eta geho beste 4 urte indizkian Elkanona. Elkano zanak lagain behar zuela, eta deitu zitxan, benoi datorren urtien ikin behar de. Joder, guztua. Usteiat, nehar da nahi nuela bine beldek. Elkanona itiak eta jarbatentzako elzumun. Ala dek eta ala izango dek. Orduan zeatu izatek, alkatia. Izo ze aldatu zia pentsatu iat. Beti guala inbiharrian da. Laza izo ze aldatzeko idia bai eta. Eta niri hauan lehorreatu nintzen nia, ordengo 3 pauzo manuan nian, lurra muixu matia. Hori zukintzen nuen lehenengoz? Beste inok ez egin. Ez leheno eta ez oaingoak ez egite. Aita santu egite mendik hori. Halako txalo, zaparratik sekula santa ez daitu. Aurreneko aldiz induen nian. Nik txikitan akoratzen naiz desembarkoan eguna oso markagoa bezala nekala, ez? Elkanoa jatze zala, eta lehenoko antzerkia zan, Elkanok lurrai muxo mateziola, eta beti horren zaiote gina. Desembarkoan nire osaba batek hartzen zuen parte, Xumari Belauzek. Oroitzapena dut, jute ginela Katrapunako hortara ikustea barkua nola jatzen zen portura eta hori, eta gero jute ginen Katukaretik gora korrika monan etxea, eta hor, ikusten nun kale nagusiko partia, osabak beti gora behitzen zuen. Hori izan, unkigarri momentu hori dekat oroitzapenean. Impresionantia, nire iruditza dela, desembarkoa, bai. Itxasutik etortzen dianean, da moldetik beti gora, eta eleizan zartu, eta eleizeko ere nahi asko gustatzen zer. Eleizan iten den funtsizu ere asko gustatzen zer, bai. Dana, konjunto. Emozionatzen zea ikusten zunean? Emozionatu iten naiz, bai. Hala iten naiz, goiti bera. Hori askotan ikusi detzela baino bai, emozionantia da. Gaztetan gaztia gelako eta oan bigual pixka txotxatzen hasita gaudelako, baina benetan emozionatu iten naiz. Hemen, Getaria beti ilusio esan dugu horrena. Desembarko ite zanean, ertetze zien barko danak kanpo ertetze zien. Orduan, ite ginen barkuak atzetik gatu eta aurretik gane etortzeuan Elkano, dago atzetik gan, nola, Donostiko estropa jutea azkeneko ozean, igual etortze ginen, barkoanak txistua jua, bestia bozina jua, da hola zensartze guen Elkano esto puertura. Zeiten dik, salbia jotzen duenean, bum, damuz initen dik, Diferente bizida barkutik portutik? Bai, desberdin, ziaro. Azken fine izestek ikusten, bera behirkaua.
baina ini itente bihotza, bum, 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 bum. Zega nola esplikatu. Eta jarra esan berdik eta ez ziren nola... ¿Es? Con el tono de música de fondo y todo, luego se ven la gente cuando salgan en el barco, te entra alguna emoción que no puedes describir, ¿sabes? Tú entendías a la gente de Getaria que se emocionaba, ¿no? Hasta a mí ya me emocionaba, hasta a mí. La primera vez que veía en vivo el desembarco, me entraba, te entra. Aunque no seas de aquí, por historia. Nik beti izan diat, desembarko egin behar duena izan behar duela Getaikua. Getaiarra eta Getaikua. Rufo izaztik, jubilatu iteguan da, ni oiturenean, horrena behi izatek, bueno, ire ordezko bilatu aldek eta, bai, zein depata, hiloa, zauzkua, ez, baino, lehenu ingo ziren, baino, nina bitartean, herriko espalibada ez tekingo. Eta bat, kakarrizan beste hiloak eta... Normalian esateuan, hori da aldatu indek, aita semiei pasa, hilo bai, no ez nahi, kasu honetan udaletxiak eskatu xan, haber nahi nuno. Tripulazioa pasatzen da erentziz. Baina bost neskak aukeratu itentzian, guain neska mutilak, eta evoluzionatzen guaz ez zorionez. Hori esaten zen, hori ez da zer, eta zein aukeratu dituzte, ez? Leheno nire aitona gatatzen zian, kontinenteko emakumiak. Zergatik municipalauan da herrian ibiltzen da herrian ikusi egiten dizkian, zein jun lehiken. Eta gero miel jarri zanean, miel nola itxasun ibiltzen zen argetzekan denborikan. Eta orduan komisioak udaletxeak zeratu zian emakumiak apartatzeko. Aukeratzen zian neskei politenak, eta gu nola ez ginen neskaikan politenak, ba... Ez? Ez. Orduan, guri etzizak kontokatu, baina, alare, gustora ikusten gendun, bai. Horrekin pixkat aldatzen hasi dira, oan parte hartzia dakae, zozketa izburu, eta egoki ondo iruditzen zat. Nire amak ertentzuan karrozan. Eta nire izeko bateke bai. Eta zu zeatea? Ni ez. Zeatik egin? Ez dakit ba. Ez nintzen hartuko pertsonata. Ne izan ziren, Teresa eta zer hartzen karrozan ia ez da, ni ordua. Amandar? Amandar. Oan bezaletzen ordua. Hacíamos lo que nos decía. Nik uste dut hasieran mestasi urten nitula. Ni beti izan nahi alegri eta pixka zea parre eta erraxa detena. Eta gure ezeko zantzien, ele jungo, parrez hasiko ez da. Baina ez, eno parreke, por la cuenta que traía. Zegatik? Zer jokun behar dalako karrozan. Eta hori zegatik? Ez dut? Orduango handrik ez zuen parrikingo. Elegantia nuen, Bueno, elegantia ez zan, zazue hartako, ala zan, gona motxak. Akordatzen nahi, buruen txoria hunditzen nuen. Txoria? Como un pájaro. Lumak? Lumak indazio. Yo collar asko, yo creo que era para taparme la cara. Guapa izango zinen, no ez? Bueno, aquellos tiempos. Oso idealizauta da, nik arrozan junitzen da. Ostia, ez markatu baino, zuk arrozan juntzea perfil konkretu bat betzez ezinulako gizarte honen aurrian, eta zu polit bezala denominatzen zezulako. Osea, hemen polita zerran da zer eztan, beste eztabaida bat sortuko dugu. Emozionantea zen herrian aurrian atatzea? Bueno, beti izate egisa hori, orduan, era, pues si fueras un poco más, Teresa mendi jugata, Ya tenía su chic. Eta, egun urte beranduo, hauxe da. Gaur egungo getariarrok planteatzen dugun lehorreratzea. Badakit, iruditegia bera asko aldatzen da, koloreekin eta, garai desberdinak dira, baina aurten jasotzen saiatu izan garena, nik uste bestelako ideia bat izan dela, no? Mundua ez garela gu bakarrik, herritarra askok osatutako mundu bat dela, kolore biziz osatutako mundua dugula, 11 kolorez osatutako mundua dela guria, amets bat dugula munduari begira, eta amets horretan protagonista nagusia herritarrak, munduko herriak, munduko kulturak, munduko hizkuntzek, Berdura plazan jaso izan dugun bezala bestelako balore batzuk dutela lekua bakea,
armarik gabeko mundua, errespetua, aniztasuna, hori da, 100 urte beranduo planteatu dugun lehorreratzea. Lehen mundu biraren 500 urteak eta Elkanoren lehorreratze ekitaldiaren lehen mendeurrena ospatzeaz gain, Getariako udalak lehorreratzearen inguruan hausnarketa eta elkarrizketa irekia zabaldu nahi izan zuen herrian, eta herritarrekin. Duela 100 urte, Getari artalde batek irudikatu zuen lehorreratzearen eboluzioa elkarrekin irudikatzeko. Parte hartze prozesu hau herriko talde desberdinen esku hartzea bilatzeko eta ahalbidetzeko jaio zen. Guk ekarpen bat nahi genion egin herri honi. Bai Getariari, bai Gipuzkoari, Euskal Herriari eta hainbatean munduari ere bai. Ekarpen bat, horrelako personaje bat, histori bat, gertaera garrantzitsu bati nola erantzun, beldurri gabe gainea. Betiko joerak atzean utzi eta saiatu guri begira, baina bereziki horri honetan sortu daitezken personaje edo gertaera desberdinei erantzuteko. Udaletik jarri zitzaigun markoa zen, 500. urteurrena Elkanok mundu bira emantzu egin zula, eta 100. urteurrena lehorreratze ekitaldina. Eta kaso, herritik sortutako ekitaldi badanez, eta mundu 100 urtetan aldatu danez, igual, komen izala, etenaldi txikitxo batein, hausnartu, mundu aldatu danez, lehorreratzek zentzue dauke, ez dauke, oain arte indakoa nola baloratzen dugu, aurrera begira nola irudikatzen dugu, irudikatzen balima da, ze aldaketa izan behar baditu, baloratu genitzake, horri buruzko hausnarketa bat eitea. Orduan, helburu horrekin, guk ero diseinatu gendun ibilbide posible bat. Erronka handi bat bezala hartu genuen eta zerbait berria planteatu nahi izan genuen. Nik bilera askotan komentatu dut Getaian egin degula probaleku bat izan dela. Probatu horrelako pertsonaje historiko konplexuei erantzuteko. Eta hortik hasi ginen pixka bat guztia planteatzen. Ospakizun bat intzan, dantza batzuk eta hola, eta junin nintzen ikustea. Eta hor proposamena luzatu zuten, eta hor hasi nintzen. Zuekin, Getariarrokin, kontatzen dugu, bai horixe. Etorkizunea bira gaudeia, 100 urte pasatu dira, eta beste 100 urteako beste desembarko bat nahi deu, edo desembarko berdina nahi deu. Baina hori erabaki behar dute herritar guztiek. Pentsatu nun, juningo nitzala, entzun, aportazia baldin badaka zerbait, hori zen, besteik gabe, horrela esen junitzen. Zure hitza mahai gaina jartze uste izute momentuan, gero arrazio izango ezu, ez, edo igual zuri komentzitzea izute bezaldea. Posible dala baita, baina parte hartze prozesu guztiak positiboa dira. Zenbat jende gehiago parte hartu, herri baten festa ditu. Oain da momentua baita ere, kafeteitan edo kuadrillak lagunekin itzein deun gai horiek plazaratzeko eta errealidade bat ezartzeko. Esan genduna zen, akaso komeni da, talde motorra deitu dioguna edo talde eragila deitu diogun hori sortzea, nun egongo dien udalaz gain, herritar jakin batzuk, profil desberdinetako, ez herritar izen da abizenak, profilek. Lehorreratzen protagonista izan dienak, itxasontzin etorri dienak, emakumeek, gaztek, ekintzaile edo Getarik badaukelako alako izaera bat, horreko taldetxo bat, eta talde horren protagonismotik gero jun parte hartzeko espazio, eremu, gune desberdinek sortzen. Aurreneko bileran deitu zizen, deituta junein itxuan, eta esan behar nituenak esan izkian. Interesantea eta polita eta iritzi desberdinak ikuste dituzu. Baina gero, egin ditugu ere berariazko saio batzuk kolektibo jakinekin. Adibidez, emakumekin, emakumen begirada ere, garai hauetan begoalarreta berezi emerezi dulako, gazteekin, etorkizunea begirako evoluzio bat nahi baldin badegu lehorreratzentzako, gazteek ere protagonista izan behar duelako, ekintzailekin, nerabeekin, eta horiekin ditugu saio berezi batzuk bezala. Eta gero jungea, hori pixkat lotzen ondorio batzutara iristeko lehenengo fase baten. Ni honintzen emakumeakin, baina geho talde denak elkartu ginen, eta baita hor hausnarketa desberdinak, eta hor ikusi nun baita kanpotarrak, edo, Getaian jaio beztan, eta Getaian bizi danak, sentitzen duela, eta nahi duela parte hartu, eta gauza batzukin harrituta, bai.
aukera auken talde horietako batean egoteko. Bueno, aukeratu ziren, azkenan nola mutilak enatean naizen patroi daola, pixka nahi zuen ere ikuspuntua ikusi zertan, beste generoko talde batekin egotia. Ikusten zian danok ideia desberdinak genezkala, ez? Bakoitza bere ideiakin juten zen, ideia fijoa zezkan, eta bueno, elkarri ideiak aldatzea pixkat zaila zen. Saio guztietan, egin deu lehenengo galdera bat denetan berdine, eta da zutzat zer da lehorreratzea. Eta egia da hor ja esan genuen dela, hombre, hemen badaude ikuspegi desberdinek, ez? Hemen badau zerbait mereziduna arreta bat jartzea. Inongo momentutan ez da aipatu lehorreratzea existitu behar ez dunik, kontrakoa. Eta aldi beren, bai azaleratze zen evoluzio baten beharra. Hori, hasierakoak izan zian, pixkat desembarkuari buruzko gure impresioak edo, eta zeuden fase batzuk nahiko adostasun handia zeudena, molla jartzeko momentu hori, sonoridadia, salbiak, kanpaiak, arrastaka aldatzea tripulazioa, iruditeri bat mantendu nahi izana eta konflikto gutxi sortzezuna. Kuriosua izan zen, Elizartekoa erresa izan zen, ez zen emozio gehiagin moitzen, baina Elizatik gorakoa hori kostazan usten dut talde gehienetan. Beharrezko ikusten dira aldaketa, garaiak aldatu inditu, parte danok hartu behar diu, herriko baineska, mutilaiton, azken finean antzerki badek, ez? Antzerkiak zabe mila erara erakustia, ez zigianik. Nik hor esango nuke zorione bezala eozin evoluzio edo aldaketak bildurrek ere aktibatzen ditula. Ez jakintasuna zer datorren ez jakite horrek, nahi dakaten honekin gelditu, dara puskatu behar duten aldatza tostin haue guztiak. Esate bateako itxasuntzin beti izan dienak marine Elkano papera hori aldauin behar da. Eta hor, emakumeen presentzien nola. Edo, olako inertzi batzuk esatezula, hemen kontuz. Gai sensiblena nik esango nuke zala tripulazioana. Emakumeen parte hartzia eta pertsonaia konkretu batzun irudikapen hori nola egite hori bazan polemikoa. Tripulantien kasuan hor badago, ez? Beldurra o kontrako jarrera, ez? Hori mutiak gizonezkoa ziala eta gizonezkoak izan beharko luketela. Nik hori guztiak ondo daula, ez? Gizonezko egintzien, gizonezko egetorri dituan. Hortan adozu? Hortan bai, hortan. Desembarko egiteko emakumiak eta ninon bitartian ez segatik utemazete monumentua antzabet danen izenak eta nongoa dian. Eta horrez Ginor Maria eta Maritxuikan. Desembarkoa sagratua de. Gio karroza dola aparteko gauza badan, hori zuen nahi zuena, baina desembarkoan ez. Nire daugolako partida juga, baina urtiak kamitu itetzu, geure kamietzei getuk eta horrela behar dala, zein behar dala, gu argizua bat ibaia, eta hori hola zaten mahu hola, baina emakume bate badi jula barruan, barkuan da. Lehi bizate hori kamietze bat ibare, espedizio hortan emakume igetzala egon, hori batzek ez seguru. Eta eskatuko galute neskek tripulanti izatea, nola ikusiko zunuke hori? Bueno, igual, geuk aldatu berko ju, ez? Mentalidadea. Gaskire ez ikusten, baina ondo etzekiat, hori ja... Hor zalantza gehiago igual, ez? Bai, itxasoko ze hori... Udalak konbokatu zituen tripulantiak, egungo tripulantiak behekin ere hitzaiteko eta nolabait erabakia behe jakinarazteko eta... Tripulazioan bi bileretan egon hau, baina... Eta zein presio izan dezu bilera horietatik? Nik uste beharrezkoa zala, eta iritzi pertsonala da, iritzi zaitela gauden gizartian eta gauden garaian badaudela inertzi batzuk behar bada puskatu behar dianak, eta batzui gehiago kostatuko zaien hau hartzen, nik uste hemendikan urte batzutara naturalidade guztiz ikusiko deula tripulantian barruan emakume bat gizonezko baten papela egiten. Bai, zuk uste iritsiko ala hori? Bai, eta iritsi behar dula. Akoratzen naiz, marinelakin izandako saio bat eta gero, junginela txakolin bateatea, eta hor ere esatezu, gauzak moitzen nahi die. Ez da erresa horlako eraldaketa bat
baino ja hitz egiteko modu neotea ja bada urrats bat. Eta ni horrekin gelditzen naiz. Iruditzen zait, elkarrizketa sanok edo politek edo eman diela. Eta horrek niretzat balio handia dauke. Adostasun batea jatzeko gai izan gea, orduan behaien puntu batzuk heldu dira, beste taldekoan beste puntu batzuk ere heldu dira, eta nik uste danan artean, hori, adostasun bat jatu gala. Ez nire eguneko egun, baina zure eguneko egunarez. Berrogeita mar izango benuke. Sentipen da iritzi desberdinetako jendia elkartu izana eta bakoitzak beria botatzeko aukera izana, ikustia aldaketetako badaola aukera bat eta evoluzionatzeko badaola bide bat. Ezin geha, oandale undurte, hau intzuenak berdin horren beste urtien jarraitu, bizitza aldatu inda eta orduan oso ondo iruditzen zait dauden inberdien aldaketak. Orain dela 100 urteko gizarte hark, orduko baloreetan, orduko errealitatean asmatu izan zen zeura, antzezpaen ura, lehorreratze ura, 100 urtean gizarte aldatu inda. Orduko asko gehienak ez dira bizi, eta gaur egun bizi garenak balore berri batzu ditugu, bizipen berri batzu ditugu, pertsona berri batzuk. Gara, 3 urte hauetan gaine ikusi dugu ezagutzari eman diogun garrantziagatik ezinbestean hausnarketa bat bultzatu bertzela, eta hausnarketa horrek ere lehorreratzean eduki bertzuela reflejua. 100 urtez iraun badu antzezpen honek, eta 100 urteen ondoren baldin badakau aukera egiten dan hori analizatzeko eta aldaketak errex xamar egiteko da 100 urte horietan bizirik egon prozesua eta aldaketak egin dialako. Horrek nik uste dut aukera ematen dula hemendikan aurrea ere gizartean ikuspegi aldatzen da heinean, gizartean ikuspegi hortatik eraikitzeko gauza berriak eta aldatzeko da ona. Beraz, argi dago, olako hausnarketa prozesu baten jakintza o ezagutza ezinbestekoa dela, ezta? Bai, eta beharra ikusten zen. Sekai batzutaz hitz egiteko garaian, hankamotz gelditze ginen. Herritar pila geunden, bakoitza gure iritziakin, baina batzuk gehiago irakurrita, ez batzuk gutxiago irakurrita, eta bai egintzala bilera bat, Rafakin eta nolabait Elkano Fundaziotikan, egungo jakintza historikoak eta jakinarazteko zer dakigu nolabait, ezta? Gure lanketa historia, itsas historia, ondarearen aldetik, ezagutza berri horren aldetik joan baldin bada, ekarpen bezala saiatu gara horretan, individuo baten, naiztak eta jarra izan, kapitaina, baina individuo baten eskutan egon beharrik, batzuen denen askoren artean lorturiko zerbait badela adieraztea. Nik uste lanketa bat egin beharra badaola, pedagogia minimo bat egin beharra badaola, eta irudikatzen deuna antzezpen bezala ulertu behar dela, eta ez hau horrela gertatu zen, ze ez zan horrela gertatu. Indigenak aldatu ziala jende asok ez dakiz, ez dugu irudikatu, eta ez balma dugu irudikatzen ez du jakingo. Zer ikasi duzu? Zer ikasi detan, ez nakien natiboak ekarri zituela, ez nakien. Parte hartze prozesuan ni sentitu jende gutxi izan gehala, herritarren iritzi asko hitz dituzu kalean, baina hor, Arantza bakarra, niretzat, edo arantzetako bat, izango litzeke, getariar gehiagorengana iritsi bagina, asko zobe. Aldaketarako ez pagazu interesik, ez dezu parte hartzen olako prozesutan. Frakaso puntu bat ere sentitzen dut, baina da, ulertuaz, bizitzan beti urratsak ematen nahi gala eta ekarpenak egiten ari garela, guk egin deguna izan da ekarpen bat, belaunaldi berriek ekarpen hori, erabaki beharko dute ekarpen hori aberazten joan, edo bere horretan ustearena, nik esperantza daukat, Getaiko belaunaldi berriek, Getaiko gizartea gai izango dela egin degun honei jarraipen bat eman eta bestelako ekarpen batzuk egiteko eta guzti hau aberazteko. Kezka da, hau dana nola sozializatu, getariarrek ere jakin dezaten, iraien 6an ikusiko dituzten aldaketa batzuk nundi datozen. Eta nola erraztu dezako bereek ere ulertzea. Nik nahiko nuke ikustia saiatu gehala benetan inongo beldur eta konplexurik gabe eta genitun bitartekoak erabilita ezagutzan sakontzen, herriak parte hartzen eta herriak planteatzen duen horretatikan lehorreratzia bizirik mantentzen. Gustatuko litzaidake gutxerez hori ikustia.
Elkanoren lehorreratzearen inguruko herri elkarrizketan egindako lanketaren emaitzak oinarri hartuta, 2022ko lehorreratzean egin beharreko moldaketak eta berrikuntzak zehazteko garaia iritsi zen. Lehenengo atalen, nabarmenena izango da itsasuntzin hiru indigenak lehenengoz etorriko diela. Egia da, etorriko diela posizio jator baten tokatzen zaienen, badakiulako, edo historikala esaten omendolako, etziela etorri ez esklabu bezala, baizik enbaxadore bezala. Orduan, asko landu da eta konsulta berezik egin die, beraiei dagokien trataera mateko. Sorteo guztietan sartu naiz, zozketetan, beti nahi nun izan kontinentetakoa, baina behin ez zaiten tokatzen. Eta llamada jaso nondei bat, Maribi izan udaletxetikan. Da esan zian, aurten bakizu nola pertsonaje berria sartu ditugun antzerkian, da nik bai, da, eske pentsatzen egon geha, 3 pertsonaje berri horietan, neskak sartzia, da ez dakiz eta zure izenatea da. Orduan, aber nahi ezun izan. Eta jazta, horrenengo hitza izan zen, Maribi ezin dezin iztu, ze posa. Eta Maribi behar harrituta ez, nolako ondo hartu danik, bai, kriston ilusioa egiten dit, ez dakize, da esan zian, orduan kontinentetatik borraten goizugu, Eta nik, bai, janait indigena izan, da, holexe izan zen. Cuando me comentaron, digo, bueno, me parece muy emocionante, porque también en Guetaria viven gente que vienen de los cayucos o que pasan por el desierto y llegan hasta aquí. Es una cosa que igual podemos aportar lo nuestro también. Mi presencia, bueno, yo digo que es para hacerle un homenaje a todos aquellos que cogen los cayucos y vienen hasta España para una vida mejor y que se mueren en el camino. Porque antes la historia era diferente, pero es un poco parecido también. Personalmente digo, mi hermano también, de hablarle tanto que no vengas, nunca ha querido pasar en cayucos. Hace un año cogió un cayuco y se quedó ahí. Y eso me emociona, digo, bueno, para hacerles homenaje a ellos, a aquellas personas, para que la gente también ven lo que hay atrás de todo esto. Hacerle homenaje a aquellas personas que todos cruzaron la mar para descubrir un mundo nuevo, a aquellos que compraron también para traerle a Europa o América que sean esclavos, tal y cual. Me parece una idea estupenda. Nik usten dut, bidea asmatu dala. Berdintzen beste tripulantekin batea ailatuaz, Eleizara sartu gabe, ze etzian musulmana zian, etzian kristauak, orduan Eleizako sarrera horik kenduta, baina beste guztian besteen pare. Nahi irutzen zait, 3 pertsonaia horiek irudikatzia bea eta behaiek ere besteen pare ekintza beak egiten jartziak, errekonozimentua natia irikitzen dula. Azkenengo Elkanon lehorreratzean egon zan jakan bilo bat, kontinentetakoak mutilak sartu zian, eta, herria bitan zatitu zela esango dugu ez, batzuk tradizioa zergatik nahi gana usten, eta beste batzuk aldaketakin beharrak zeudela eta ongi etorriak izan ziala. Eta nik uste aurten ere berdina pasako dela, batzuk ikusiko due tradizioa puskatzen nahi gehala, non emakumeak sartu ditugun tripulante tartean, baina beste batzuk ikusiko due, aurrera pausoa bezala hartuko du eta emakumeak bertan sartzen nahi gehala. Eta gero pixka bat aldatu dana da Elizatik plaza bitarteko kontinenteen atal hori. Hor irudikatu dana da, 5 kontinentek bakoitzek delegazio bat izango dula, 5, 6, 7 pertsonak osatutakoa, bai? Eta delegazio hortan egongo die, izan aurrak, adinekok, emakume, gizonezkok, profil desberdinek. Erakutsiz baita ere kultura horri lotutako elementuk. Nenekan buruan, ez dakit noiz parte hartu berdut bai edo bai. Ez, enekan olako zea ikan, baina bai, bori, hortxe nekan, jak buruan, hortxe. Justu hemen dantzantaldean ibiltzen naiz eta WhatsApp eritsi zitzaiten. Aurten, desanbarkuan, edo zein adin, getaiarra jaioa, getaian bizila, ez du inporta, eta zozketa moduan izango zala. Eta zanen bikoteai, behitu iritsi zaiten da, ze iritzen da? Boi, zuk eman nahi zu nahi da. Zanen, venga, guantxe, hau xene aukera eta apuntau, eta pozik, bai, ilusioakin, begia esan, bai. Europako ordezkari izango naiz, kontinente desberdina daude, eta itako bat Europa da. Eta aurten Europako ordezkaritzak egina izan dio Getaiar herriari kinu bat, bezala. Orduan, isladatuko dute dugu Elkanoren familia. Beraz, zure estreno izango da, Elkanoren familiakide bezala. Bai, badirudi baietz, bai. Ez da, baizkiz, da? Papela. Nun egongo zehazu, aurtengo iraiaren 6-an. Getaian. Zertan? Lehorreratzearen antzezpen horretan. Eta
Zein izango zure papera? Ba, Elkanoren ama. Ara, paper hori berria da, ezta? Bai, aurten lehenengo aldiz irudikatzen da, eta ba, nahi tokatu zait. Garai horietan etzan emakumeataz asko hitz egiten, baina Elkanon amak inportantzia eukizun bere bizitzan da bere abentura guzti hauetan ere bai. Bada garaia emakumean paperare pixkat reibindikatzeko. Momentuan esan nun pentsatu gabe. Eta gero pentsatzen hasi nintzen, da esan, berez horre bada, responsabilidade bat ere bai, baina bueno, guztua. Kontinente bakoitzeko 7 bat pertsonak parte hartzeue, edo 7 pertsona horiek jantzin behar izan du dira. Eta gehiago ikasikan Elkanon bidaian nola izan zen, nundi nola juntzan, erropake pixkat estilo harta. Hori lortu nahi izan du. Guen 500 urte beha izan dako tokitan ze jaskere biltzen, beraz aldatu india erropake. Horren aurrean deialdi bat intzan, eta herriko emakume pila bat apuntatu zian. Dei bat egin zuen, herri mailan josten genekiunak edo bolondrez erropak egitea ia prestatuko ginean. Eta, ni zarautzen ibiltzen naiz josten ja 8 bat urte, eta beste lagun batekin esan, ze, jungo algea, eta, guazen ikustea ia nola dan gauza eta hori, eta hortxe. Mertxe, kontatu pixka, zertan nahi dira hemengo emakume guapa guzti hauek? Aritxukisa pasatzen, gero aritxukisak ebakitzen dira, eta gero montatu, eta gero orduan dira, borratu, eta ondo aldema dabe, makinan josteko esaten diet, eta... Orduan zuek neurriak hartu eta patroiakin, baina hemen lana hau egitute? Lana ondo egiten dabe. Mertxe, esan diate, hemen isili-isilidak egoten diala. Bezala, entrentit nintzen, badia, adio, markak uker rinten matxue. Zertza dut hemen, egunero? Ostirala liberatzen. Egunero, 7 arte, eta ostiralian 6 arte. Balorean jarri barko dugu hori, herri txiki baten, hainbeste emakume egotea, bolondrez hemen lanian. Kultura departamentuak edo lan handia egin du, museo eta galdetuz, hitz egiten, garaiaietan ze erropa mota eramatezian, toki desberdinetan. Eta handi bidalitakoakin gutxi gora bera, saiatu geha altzan honen egiten telak erostia asko kostatu zaigu. Ze neguko telak berba genitun baia ez zeuden, gero kontinente bakoitzak bazitun bere zaugarriak, eta klaro, ez da erresa zu nahi desuna aurkitzia, baina gutxi gora bera lortu da. Eta telak eta nondik ekarritu zu, Toki askotatik. Biarritzetik, Bergaratik, Donostitik, Zarauztik, gero gauzak erosi diare internetetik, toki askotatik. Baina hori izan da zaila. Kriston lan egin du, hasi batetik museotan eta galdezka ze erropa jantzila izken edo nola zan garai hartan. Bestetik telak aukeratu, erosi, ekarri, moztu, josi, dena. Gehor baita ere daude, pelukerak, tatuajeak egingo duen pertsona, makilatuko duna. Hoi edanak aurretik jantzin behar izan du, historian pixka bat, egun hortan egiteko. Pentsatzen dut, egun hori izten denean eta ikustea zuzenean zuen traje danakan, ze arro gozatela, ez? Esan modu, urin nire josi dut, Guk kantatu egiten dugu ilusio handizekin. Con todos los sentidos, además. Guk kantatuko dugu danogan, ilusio guztizekin kantatuko dugu. Baina, igual, jende askoek ez daki monumentuan kantatu behar dugu, porque bezetan plazan kantatzen dugu. Eta ze kantatuko ez dute hauten? Gora Elkano. Eta kantatu behar dugu, zeakin, Orfeoiakin. Kantatuko dugu, Gora Elkano haiekin hor, monumentu hortan. Leheno beti hemen kantatzen dugu plaza. Getai harra bakarrik gara. Getaiko bandakit. Aurten, 5 urteko berezitasun honek, hori zeatik haiek ekarrizkide, Orfeoi ekarrizkide eta orduan, nik uste dut guk pixka txikisa bargeatuko gara haien hartzien, baina, guk egeuriak kantatuko dugu eta aia pelikulaz, zaten bezala.
Zu badak ustorren orfeoia batekin kantatzia. Guk hasekin kantatzia, ez dekin olarten modua, espero ondortentzia. Alein egin gotxeu, ipunto. Eta nervioak? Batez. Batez? Ez toka bate. Ondo atekoa da. Nik usten de bai ez bintza. A ber, alduen hain ezkeo, ez oz zarika. Eta guk hoxe ingo jo. Alduen hain jo. Alduen onduena gatatu jo. Desembarkuan eukitzitugu bi hiru atal. Harrera ematen diogu Elkano itsasontzian portura iristen danean eta portura igatzen danean, hor jotzen dugu pieza bat. Portuan lehen jotzen genuen Elkanon himnoa, Gora Elkano himnoa. Eta azkenengo ekitaldien edo azkenengo bitan beste pieza berri bat gomila artean jotzen dugu, dala Gora gizon azkarrak pieza. Honak bere historia baduka baita, ze justu indala egun urte, 1922an, izango zen aurrenengo desembarko ekitaldian barne, Getariko Herriak antolatu zuen himnoen lehiaketa bat. Eta guk, gure bizitza guztian, Elkanon himnoa bezala ezaguten deguna eta uste genuna saritu bazana, etxuan ez, bigarren geratu zen pieza amentzan. Pentsatzen dugu bere garaian, probatu zituztenian da, herrian por lo que sea, aurrenengo baino gehiago gustatuko zen, eta pixkana, hor geratu da herrian himno ofizial bezala, baino berez da sariketan bigarren geratu zena. Aurrena geratu zen pieza, dala Almandozen, Gora gizon azkarrak pieza, astigarrako himno bezala erabiltzen ari ziala. Nik uste orain baitare ala aidiala erabiltzen. Pieza hori jotzen dugu, Mollan Elkano barkuan portura iristen danean. Eleizatik ertetzen dianean, Eleizatikan Elkano monumentura lehen etortzen ginen jotzen pieza batekin, eta gero ondoren Elkano monumentutik plazara bultatzen ginen, aurten Elkano monumentu bukatuko da. Uste jo behar duela koruak, orfeoiak eta hirurok. Eta zuentzat, berezia horrea da, no ez? Bai, guretzat hori bai, baina oketaiko koroen jotzea ere gogore ondila da, orfeoiakin bezain beste. Datagatik berezia da, no? 500 urte gizakiak lehen aldiz itzuli eman ziola munduari, irailaren 6an, eta 100 urte lehorreratzea egin zenetikan. Datetan garrantzitsua. Eta nik uste garrantzitsua ere 3 urte hauetan egin dugun lanketaren nolabaiteko emaitza ere izango dalako. Ez 100%, hori belaunaldi berriek egin beharko dute, baina gure saiakera horren nolabaiteko reflejo bat ere edukiko dulako antzeslan horrek. Ni aurtengo lehorreratzea joango nitzeke betaurrekoi gabe, filtro gabe. Ea zer dan desberdina aurten, ea nola bizitzen deten. Ea zer iten zaiten deigarrie juzgui gabe. Hori eskatuko nuke zerbait eskatzeik balima dauket. Goizien juntatze gehitu eta barkua prepatu, banderolak eta jarri eta hau, biru txakolin hartu, bazkaltzen dio. Nik bildur hori badakat, iraiak zeiaiatuko dela eta aber jendiak nirekiko ze begira dago eukiko dituen. Azkenian emakume bakarra izango naiz hor, da horrek pixkat bildurtzeit. Nik uste egun horretan enaizela konstiente izango ezertaz, orduan nire bidean aurrera segituko etela, baina gero bai emateit bildurra egun horiek pasata aber ze iritzi edo ongo dian. Eukiko ditut iritziak oneako eta txarreako. Azkenian, ez da nik erabakiten gauza bat, herriak erabaki duna esango deudala, orduan nik uste alde hortatik ez detela erazekan eukiko.
go astilleron azkenengo kopa bat hartzen jo, eta... Sí, me hace mucha ilusión. Yo creo que es parte de la historia de Getaria. Desembarkoa zer da? Festa badan, tradizio badan, nortasuna dan, zer dan? Bai, dana, hirurak. Zaindu beharreko zerbait da desembarkoa? Bai. Azkenian beste indigenetako bat ezagutzet, Aitorrekin oso ondo eramaten naiz, orduan nahet pentsatu elkarri lagunduko gala, barkoan nahiko ondongo gala biok, hor pixkala zaituko gala, eta, a ber... Lana asko izatea antolaketa, kaliana, mollak, horrek eskatzen duna, gehien bat. Eta gero guniak, gunea garrantzitsua diena, bai molla, eleiza, pia-pia, edo monumentua toki horiek prestatzia. Eta gero etortzen den jende pila hori aldan ondona jartzia. Danak ikustia nahi da, baina askotan ez da posible. Eta ibilbide oso ezin da ikusi gaina. Antzesten, hiru izango dira 50 bat pertsona, momentun antzerkin dijoaztenak. Gero aparte, korua eta banda eta horiek beste 120 bat lagun. Euskalduna badakau, herrian lan iteko borondate hori eta badao, eta Getarian bai, noski. Esango nukena da, Elkano figura alde bat alagata, herri ekimen potente bat, herri gertakari bat, antzerki bat izatia, 4 urtean behin egiten dan zerbait berezia izatia, eta hainbeste jendek parte hartzeko aukera dun antzerki bat izatia, altxor bat dala. Elkano edo Elkano gabe, ja hori bea altxor bat dala. Konmemorazioarekin jakintza berriaren aldeko apostua eginda. Baina niri are interesgarriagoa iruditzen zait, mahai gainean galdera berriak jarri izana. Hala nola gure orainari eta nortasun individual eta kolektiboari lotutakoak. Niretzako oso emozionantia da barkoak sartzen dienean. Niretzako hori da oso... Eta igual izango da dakaten loturagatik itsasoarekin, pentsatzen dut.
gu hori atzetik tokatzen zaigu kutia, antzerkian atzetik eta antxe jungo da. Tokatzen zaigu Elkano eta tripulantiak, gero kontinentiak, banda eta hoien atzetik. Etxean ikusiko duzu? Etxetik bertan elizan dukat eta elizan gainen bizileta. Torko dia semien lagunak, nire lagunak, eta aile xoze atea pintxo bat beste eta aile behira. Pentsatzen duzu etapa berri baten lehen pausoa izango dela? Nik esango nuke baietz. Nik esango nuke zentzu batzutan eta batez ere igual parte hartze parekidetasun arlon ate bat zabaltzen dela. Eta gero, prozesuen ere azaltzen zen. Hau apostu bada. Eta aldaketatzu martxan jarriko die. Behar balima da, hemendik 4 urtera atzea pauso bat ematea, ba eman beharko da. Baina guazen behintzet probatzea, orduan leiho batzu zabalduko die. Eta gero ikusiko da, prozesu beak eta herrik beak norantz eramaten duen ekitaldia. Garaiak aldatuz doaz, eta nola baiten ere ustez osagai guztiak bateratuta, nik uste gauza politak egin daitezkela inor baztertu edo inor gaizki sentiarazi gabe. Gustatuko litzaidake herritarrak irekita egotea aldaketeta eta elkar errespetatzea eta danon iritzia kontutan hartzea. Eta parte hartu nahi du nahi, aukerik ezkentzia. Iruditzen zaitelako hori dela bidea aurrea egiteko. Eta Elkanon historia, Euskaldunen historia dela, eta nik uste hori importantia dela. Gu junteganean bestik etorriko ditu, igual beste era bat egingo je, herriko osea handi bat. Aurteko esperientzia berritzea dek. Ikusten baldin badeu, esperientzia ona dela, nik horrela segituko neki. Lehenoko ezautzen diu, aurteko ez diu ezautzen. Erreia partizipatu behar di. Erreia iruditzen baziu, aurteko hau, obia dela, nik horrela jarretu hori. Ze bira o ze aldaketa, nahiko zenuko ikusi eskatzen hasita? Eskatzen hasita, desembarkoko antzeslan hau herritarragoa izatia, nun ez instituzioek markatzen zuten antzeslan bat izatea gainean. Ezinbestean segitu behar dugu eztabaidak sustatzen, elkar ulertzen. Nik bakarrizketak asko entzun ditut. Hori oso erraza da bakarrizketak egitea. Zaila da elkarrizketak egitea eta desberdinen artean bakoitzak bere iritziak errespetu guztiz ematea eta alba da entenditzia. Nik uste etorkizuneko erronka nagusitako badala elkarrizketa horiek sustatzia. Fruituak jateko moduan izateko igaldiak ere denbora behar du. Pena izango litzake guain, bukatu dugu, 22 etorri da, irailaren 6 etorri da, eta akabo, jazta dena bukatu da, pena da. Gainera, onartu behar da, zera guztia egin, konforme daudenak eta konforme ez daudenekin. Baina deno daukagu tokitea. Bide honetik goaz? Nik uste eta jetz. Trabak gainera ez dira berdinak orain dela 3 urte eta orain, Zeba? Ez direlako berdinak. Jendeak beren pentsamoldeetan ere, beren birak ere egin dituelako.